Aztertu ostean, epaimaikideek bi aipamen berezi egitea erabaki dute kazetaritza lanei dagokienean. Eta hauek ere saritu nahi izan ditu. Ikus dezagun beraz, zein den epaimaiak eman nahi izan dituen bi aipamen berezi hoietako lehenengoa. Toki komunikabideek baliabide gutxirekin jokatu behar badute ere, hori ez da eragozpena berrikuntza eta esperimentazioaren aldeko apustu egiteko. Horrela, sarritan oso lan politak ikusten dira, oso baliabide simpleekin osatutakoak. Udako ale berezian, eskualde osoko jaien egitarauak batu zituzten paperezko edizioan, baina gainera informazio hori internetera ere eraman zuten mapa interaktibo batera, era simple baina txukun eta ikusgarrian. Horregatik informazioari trataera transmedia hori emateko alegina eta eskura dituzten tresnak erabiltzeko saiakera aitortzeko, epaimaiak aipamen berezia egin nahi dio 3 astekariak aurkeztutako udako ale monografikoari. Azteko ez genuen espero bestelako saririk jasotzea. Eta, holako ale berezia, iaz be saiatu ginen egiten. Eta, aurten zer berezia egiterakoan, hor aipatu den bezala, izan zen mapa interaktiboarena, ez? Azkenean Googleek eta, Google Mapsek eskaintzen dituen Google Mapsek eskaintzen dituen baliabideak erabilita, saiatu ginen, ez, egitarau denak hor txertatzen, eta mugikorrean behin deskargatuta hori izateko, eta ez bakarrik aldizkari formatuan nahiko handia da, eta mugikorrera txertatzeko saiakera egin genuen, eta hori. Eskerrik asko. Bigarren aipamen berezi bat ere badago, eta lehen ahaztu bazait ere, Alaitz Artolazabal Tokikomeko ordezkaria banatzen nahi da sari hauek. Ikus dezagun, zein da bigarren aipamen hori? Jakina da toki komunikabideetan sentsibilitate berezia dagoela berdintasun gaiekiko, baina sariketara aurkeztutako lanen artean bada sorta bat bereziki nabarmentzen dena alor horretan propio egindako lanagatik. Komunikabide honek aurkeztutako lanen artean bada berdintasunari buruzko monografiko bat, bere buruarentzat zein beste medio batzuentzat tresna baliagarria den genero trataerarako eskuliburua, eta baita genero aniztasunari eskainitako portada bat ekainaren 28ko aitzakiaz. Eguneroko lanean txertatutako konpromiso hori nabarmena eta aipagarria iruditu zaio epaimaiari. Horregatik epaimaiak aipamen berezia egin nahi dio puntua astekariak eguneroko lanean genero berdintasunarekin erakutsitako konpromisoari. Egun onda eskerrik asko, oso pozik jasotzen dut aipamen hau. Informazioa genero ikuspegitik modu parekidian lantzia, jundaneko azken urtietan garrantzitsua izan da goienarendako ikastaro bidez eta bestela, Balantandian redakzioan landu izan dugun eta lantzen dugun gai bat da. Ondiokan pila bat daukagu egiteko, lan handia daukagu ondiokan zentzu honetan egiteko, egunero sortze jakuz zalantzak, zentzu honetan,
baina, bueno, pozik jasotzen dute aipamen hau, zen olabait, bada, egindako lanketa hori kanpotik be ikusten da seinale edo, eta horretxeatik, posgarrixa. Eta gero, aipatu nahiko nuke baitxa hor ikusi dugun artikulo sorta horretan, meritu Arantxa Santestebanena dala kasu horretan berakin kolaborazioan jardun dugu, bera genero kontuetan aditua dan aldetik, eta berak idatzitako artikuluak die puntu aldizkarixan kaleratu izan ditugun horrek orduan, aipamen honen zati handi bat berai badagokixo. Eskerrik asko.